jauna, diputatu nagusia, autoritateok, jaun andreok, lagunok, arratsaldeon eta ongi etorri, 2000 eta emeretziko eusko ikaskuntza, laboral, kutsa, humanitateak, kultura, arteak eta gizarte zientzien saria, eta gazte sariaren banaketa ekitaldi honetara. Bienvenidos y bienvenidas al acto de entrega del premio Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa. Es un verdadero honor acompañarles esta tarde en un acto especial, un acto en el que este premio cumple 25 años. Arratxalde, benetan ederra, geratu zaigu eta eskertzekoa da. aurtengo eusko ikaskuntza laboral kutsa sarionen hogeita bos garren urte urrena ospatzeko. Mugarri, benetan garrantzitsua da aurten sarionek ospatzen eduena hemen txe bertan ordezkaritza zabala bildu zarete, bai hogeita bost urte luze hauetan, saria eman dizuetenak, eta baita epaimai biren ordezkariak ere hemen txe zaudete eta benetan eskertzen dizuegu, Arratxalde honetan gurekin partekatzeko denbora hau eskaini diguzuelako. Mila bederatzireun eta larogeita emeretzigaren urtean, saria lehenengo aldiz, e, al abiatu zenetik, hogeita bost urte, hogeita bost edizio dagoeneko pasatu dira. Eta hori dela eta aurtengo honetan gaztea saria abian jarri da. Hain zuzen ere, gazte sortzaileak sustatzeko saria da hau. El proiektu de performance impostura da eaizpea atxa, ha sido El que se ha hecho con el galardón en esta primera edición de Gastea Saria. Es un premio que quiere pues, premiar, galardonar a los jóvenes y jóvenes creadoras que este país tiene y es un eh, modelo que se ha querido seguir para este 25 aniversario del premio. Proyecto Iravas Lea, Sunarén, o eh, Gastea Sunarén Alde, Gindaco Apostubatizanda. e, oso argi. Irabazlea bera, hogeita bat urteko e, ikasle nafar gazte bat dugu, neska gazte bat dugu, arte graduan irugarren mailako ikaslea, e, eta hain zuzen ere aurkeztu ziren proiektu guztietatik bera, bera zan e, e, autagairik gaztena, Gordon gaztetasunaren aldeko apostua oso nabarmena izan da. Arte garraduan hiruremailako ikaslea esan duen bezala eta proiektua ere garkotasunetik e, egindako edo proposatutako proiektu bat izan da. Irabazleak berak proiektuaren helburuan e, dioen bezala, e, Gaur egun publizitateak, zare sozialak e, gure gizartean indarra dela eta edo duen presentzia dela eta, Azken baten gure irudia bihurtu dugu gure buru austerik handiena. Eta hain zuzen ere, hildo honi elduna izan dio bere proiektuak. Eta honen inguruko hausnarketa eta desegite praktikan oinarritutako proiektu bat izan da impostura proiektua. Sarrutan ba, gure buruari egin diogun galdera hori ez, nor gera, edo nor naiz ni, galderaren inguruko hausnarketa hau, ba modu dinamiko, interaktibo eta berritzaile batean planteatzen du proiektua. Beraz, lehenik eta behin laboral kutsako eta eusko ikaskuntzako presidentei eskatu nahi diet, ezken igo daitezen. Impostura proiektua izan da. Eusko ikaskuntza laboral kutsako gazte saria. Bueno, berez ez dute zer prestatu, baina... Bai, e, gaur justo esan diate, baudela e, gaztei emandako lehenengo saria, eta hemendik aurrera geriago banatuko direla, eta horregatik oso pozik nago ez, batez ere horregatik, bueno, niri saria banatu diatelako ongi, baina batez ere gazten aldeko apostu egiten delako oso garrantzitsua da guretzat, olako sari bat jasotzea, ez? Eta, Ba, hori, mila esker, sa, e, sari e, hau eta gugan, gazte hongan sinistegatik. Ta eskerrak eman noski, ba, nire, nire inguruan daude guztiei ez, yes? familia, ni aguantatzegatik eta gultzatzegatik, lagunak, e, azkenean, badirudi artista bat genio antzeko bat dela, baina hori duela asko desegin genuen, guretzat oso garrantzitsuak dira gure ingurukoak, gure lagunak, Ez aiztea dehatxa ez da ezer e, inguruan dituen lagunen, lagunik gabe, eta irakaslei e, bultzatu nautelako, lagundu nautelako, eta hor daudelako gure krisietan eta, eta guztietan. Eta mila esker. Eusko Jalaritzako lehendakari jauna, Legebiltzarreko lehendakari Andrea, Gipuzkako diputatu nagusi jauna, laboralkutsako lehendakari jauna, unibizdateetako ordezkari jauna Andreak, Juan Ignacio Pérez Iglesias jauna, ez da ikusten, ustez, aizpea atxa Andrea, agintariak, erakunde ordezkari, senitartekoak lagunak, eskerrik asko hemen egoteagatik. Mila bederatzi dion da lagun, laurogeita amabostean, laboralkutsak eta eusko bat egin zuten humanitateen, kulturaren, artearen eta gizarte zientzien alorreko saria bat emateko asmoarekin. Lehenengo sariduna Julio Caro Baroja, antropologo eta etno-historialari handia izan zen hogei garren mendeko euskal ikaskuntzen funtsezko figura. Eta arrezkero izan diren oetaboz edizioetan, orotariko euskal ikertzaileak, pensalariak, eta sortzaileak gehitu zaizkio saridunen zerrendari. Orotariko profilekoak izan dira, bai, baina den denek partekatzen dute gauza bera, bikaintasuna. Euskal Herriko Unibistateek laguntzen dute bikaintasun hori baloratzen, zeregin zaila benetan, eta sariak duen ospea sendotzen. Unibistate horiei guztiei eta lauralkutxari bereziki, gure eskerrona adiratzi nahi diet. Y quiero quedar, Berri Kuntza, eta esagutz, gure guisartearen etorkizuneko guizariak direla aspimarrazzen dituen aitorzau albitetzegatik. También quiero expresar mi sincero agradecimiento a Gregorio Monreal, que hoy nos acompaña en el acto, ya que fue precisamente una de las personas que participó desde nuestra institución dando forma a la filosofía que guía este premio. La edición de 2019 tiene un carácter especial. De esta relevancia es expresión el marco en que nos encontramos, el museo dedicado a la obra del gran artista Eduardo Chillida, quien recibiera el Premio Huesco y Cascunza de la obra alcucha del año 1999. Hoy celebramos las bodas de plata del premio, abrazando a los galardonados en las 25 ediciones anteriores. Al mismo tiempo, damos la bienvenida en su selecto palmarés a Juan Ignacio Pérez Iglesias y también a Ispea de Hacha, merecedora de Gaztesaria que en este año 2019 celebra su primera convocatoria. Gaztesaria, laboralkutxaren eta eusko ikaskuntzaren borondate sendo eta berrituaren ondorioz jaio da. Humanitatea, kultura, arteak eta gizarte zientziak gultzatzeko eta belaunaldi berrien ahalegina indartu eta sutatzeko borondate irmoaren ondorioz Aizpea de da esan berrin dugunaren adibide argia. Lehenengo edizio birabazi duen impostura proiektuak kameraren aurrean dugun jarreraren inguruan ausnartzera gobidatzen gaitu. Eta objektiboaren aurrean nola aldatzen garen jabetzera. Eta mendokotasun harreman hori desmuntatzeko aeale egiten du. Zorionak, aizpea, guretzat, ohorea da gaztesaria, jaio berriaren saridunen zerrendan zure izena egotea. Ziur gaude, sariari esker proiektu ugari eta interesgarriak ezagutuko dikutugula datortzen urte hauetan. Aurretiaz esan dudan bezala, arrazoi ugari eta garrantzitsuak daude, Juan Ignacio Pérez Iglesiasek zientzia komunitatearen omenaldi hau jasotzeko. Beste arlo askoren artean, nabarmentu egin nahi dut irakaskuntzaren, ikerketaren eta bereziki divulgazioaren bidez unibertsitatean eta gizarte osoan euskararen alde egin duen lana. Mila bederatzi da Salamankan jaiozen, eta errekaldeko eta portugaleteko institutuetan ikasi zuen batxilergoa. Oraindik ere, Euskara Eskola Plan Ofizialetan debekatuta zegoen garaian. Mila bederatzi da laroita bian, zientzia lorreko zientzia, lizentzia dun bihurtu zen, eta mila bederatzerion da larroitea seian biologiako dotoregoa eskuratu zuen Euskaraz idatzi eta defendatu zuen tesiari esker. Zientziaren aldo horretan inoiz ikusi gabeko gertaera izan zen. Ondoren, biologia Faltu fakultatean hasi zen biologiako eta elikagaien zientziako eta teknologiako eskolak ematen Euskaraz eta Gaztelaniaz. Mila bederatzerion da larroita amazazpietik bi ra Euskal Herriko Unibertsitateko Euskara errektore ordea izan zen, hain zuzen. Euskararen erabila normalizatzeko bigarren plana idatzi eta onartu zen garaian. Gerora, Eusko Jauraritzako Euskararen aholku batzordeko kidea ere izan da. Dentro y fuera de las aulas, Juan Ignacio se revela como uno de los más notables impulsores del trabajo científico en euskera. Fruto de ello es la producción de contenidos en forma de libros de texto y artículos además del ejercicio docente, cursos y conferencias. Baina hortik aratago, bere zorostasun akademikotik eta zientziaren arlo guztien ezagutza zabaletik, Euskal Gizartean kultura zientifikoa sustatu du eta sustatzen ari da. Zientzia eta bere erabilera praktikoa, teknologia, zibilizazio garapenerako ardatz nagutsitzat ard dezakegu zalantzari gabe. Zientzia bere edukitatik aparte, zibilizazioaren ezaugarri kultural bat ere bada. Mundua eta errealitatea ezagutu, konprenitu eta erabilgarri diren tresnak garatzea aspaldiko jarduera izan da giza komunitateetan. Baino zientzia modernoa, arrazo oinarrituta, egia faltsukeritik bereizteko bere nahiarekin, aintzinako gizarte espiritista eta mitozaleekin kontrajarria dago. Pero muy recientemente, A pesar de ello, Christoph Galfard, uno de los divulgadores científicos más brillantes, afirmaba en una revista, no sin cierta exageración, que si dejamos de educar en torno a la ciencia a la sociedad en general, en dos generaciones todos creerán que la Tierra es plana. Edgar Morin, pensalari francés francés arandiar en irishan, es aúsa científica eta tecnolóxica adituen esparura mugatu dago, Eta horrela, herritarrek ezagutzaren eskubidea eta ezagutzeko grina galtzen dute. Herritarrek ikuspuntu orokor eta egokiri gabe gelditzen dira. Eguneroko bizitzan eta gobernamundu erakundetan ere, hainbat erabaki hartzerakoan teknologo edo adituen ezagutzak pisua handia izaten du eta zenbat eta handiagoa handituen eta herritarren ezagutza mailaren tartea, geroz eta gizartearen gaitasun demokratiko txikiagoa erabakiak hartzerakoan. Berrian, mila eta hamabosteko artikulu batean onela zioen Juan Ignacio Perez Iglesiasek berak. Ondo funtsaturiko erabakiak hartu nahi baditugu, ezinbestekoa da zientzia, kultura, jendeari elaraziko dioten tresna egokiak edukitzea. Se postula que una población sensibilizada y familiarizada con la ciencia y sus métodos de análisis basados en hechos o datos de la realidad contribuye a una mejor toma de decisiones en el plano personal y colectivo, a la calidad del debate público, a una ciudadanía informada y crítica, en definitiva, un sistema democrático de mayor calidad. Desconozco si existen estudios del nivel de cercanía y conocimiento científico de los vascos y vascas en comparación con otros países avanzados como Dinamarca o los Países Bajos. Quizá es el momento de abordarlo, pero no tengo la menor duda de que a lo largo de estos años, Juan Ignacio, has contribuido a que este país sea un lugar mejor, haciendo que la gente sepa más de ciencia y más preocupada por la verdad de las cosas. En nuestro esfuerzo por construir un lugar mejor, nos ayudan personas como las que componen los que componéis el palmarés de este premio en nuestra compañía hoy tenemos motivos para sentirnos a hombros de gigantes Soriona Bios Biotech Escherichia coli. jauna, Agintariak Joan andreok, Juan Ignacio Agurgarria Esaguchak Irita Rey Aukera Checo Kaitasuna irispidea, eta autonomia ematen dizkie. Gizarte libre bat eraikitzeko funtseskoak diren gakoak azken finean. Zi aski guztio gaude baiestapen honekin ados. Eta esan dezakegu gaurko omenduak bere ereduarekin defendatzen duela ideia hau. Horregatik, garrantzi handikoa da zientzialariek, ikertzaileek eta akademikoek beraien esparru desberdinetatik ekoizten duten kultura eta zientzia zabaltzea. Iritarrei epe labur eta ertainean beraien bizitzan eragina izango duten gertaera, garapen eta arazoak jakinarazi eta asaltzea. Juan Ignacio Pérez irakasle eta akademikoak primeran irudikatzen du zientifiko batek gizartearen eraikuntzan nola lagundu dezaken. Biologo jaren, zientziaren garapenean egin dituen, ekarpenak biltzen dituen kurrikulum batekin. Azken urteetan, publiko guztiai zuzendutako divulgazio jarduera desberdinetan parte hartu du. Parte hartze hau berezkoak dituen zorrostasun eta seriotasunarekin egin ditu. Bere iritziak froga zientifikoetatik desberdinduz eta baliabide teknologikoetan oinarrituz naturaren misterioak ulerte errazagoak Etaikus garria Goac e guiñes. No es fácil, pero nuestro homenajeado lo hace contar en 20 minutos por qué razón los inuit pueden vivir en el círculo polar ártico, los tibetanos a más de 4.000 metros de altura, los pigmeos en la selva, y cómo los bajau de Indonesia son capaces de sumergirse durante 10 minutos a pulmón libre o ser capaz de enamorar a adolescentes un viernes por la tarde con la literatura de todos los tiempos a través del comportamiento de los animales. Como dice Pedro Miguel Echenique, Juan Ignacio tiene la capacidad de presentar sus ideas de una manera tan inteligente y diáfana que inmediatamente se gana el respeto y la credibilidad de la audiencia. Querido Juan Ignacio, es para mí un placer haber podido compartir y acompañarte en algunas de tus actividades de estos últimos años. He tenido la ocasión de ver cómo coordinabas la guía desarrollada por la Conferencia de Rectores de las Universidades Españolas para poner en valor las tareas de divulgación que los profesores realizan en las universidades. Me gustaría destacar también tu gran trabajo como director de la Cátedra de Cultura Científica de la Universidad del País Vasco y como coordinador de Yaquin Miña, una de las actividades estrellas de la Academia Jaquiunde, con la que estoy segura estamos consiguiendo que muchos jóvenes se entusiasmen con el intenso placer que significa aprender y generar conocimiento. Y toda esta actividad científica y divulgativa la has desarrollado en gran medida en tu querida lengua, el euskera. Se puede afirmar que eres un excelente promotor del euskera en el ámbito científico y que eres un gran embajador del conocimiento y la cultura en euskera. La Burbildus, Psure y Bilbideac, Sarionen, Espíritu Islada, Hachosendú, du, Garapen, Cultura Laren. bultzada eta laguntza. Juan Ignacio Sorionak Biotxez. Bila esko. Bentakari jauna, diputatu nagusi, eta gainontzeko ordezkari eta lagun guztioi eskerrik asko ona etortzeagatik. Ongi etorri eta sorionak Juan Ignacio Perez Iglesiasi eta Aizpea de Atxari biontzat eta urbilko egun berezia izatea opadizuet. Ore Hore handia da, niretzat ekitaldi eder hau zuekin guztiekin partekatzea. Gaurkoan, hemen bildu gaituen, Eusko ikaskuntza laboral kutsa zaria emateko ekitaldiak mugarri berezia bete du. Izan ere, zariaren nogeita bosgarren urte hurren honetan, beraren sorrera eragin zuten, arrazoiak gogorarazi nahi ditut. Krisi handi baten ondorengo, susperraldian, geunden eta pertsona ugariari ari ziren industria eta ekonomia ez ezik, gizartea, kultura, artea eta zientzia ere suspertzeko zeregin betean. Ekarpen horre gizartearen ezkerona behar zuela uste izan genuen. Horregatik, Arrotasunez, betetzen nau, hogeita bosgarren edizioetako, sari du nugari gure artean ikusteak. Zuen kompromisoak, aleginak eta talentuak Euskal Herriaren kultura garatzen lagundu du. Ezkerrik asko bene-benetan. Han pasado ya 25 años desde que entregamos el primer galardón. El premio Eusko y Cascuncha Laboral Cucha es hoy en día un referente consolidado, una cita anual obligada. Pero decía Arimendi Arreta, siempre hay un paso más que dar, y hemos dado el paso. Este año hemos creado el premio Eusko y Cascuncha Laboral Cucha Gastesaría, para reconocer a las nuevas generaciones que comienzan a marcar su impronta en nuestro panorama sociocultural. Aispea de Hacha acaba de recibir su merecidísimo galardón por su proyecto Impostura. Con el componente de innovación y frescura que impone su joven alma creadora, Aispea nos llama a la reflexión sobre la transformación del comportamiento humano y además nos interpela directamente acerca de algunas cuestiones relevantes, como el trato que recibe la mujer, quien es la mayor víctima de la imagen que tiene que generar, según afirma la propia autora. Mi más sincera enhorabuena a esta jovencísima artista Navarra. Es un orgullo constatar que nuestra cantera cultural sigue dando sus frutos. ¿Y qué decir respecto a Juan Ignacio Pérez Iglesias? En las intervenciones que me han precedido hemos podido conocer su prolífico trabajo y su exitosa trayectoria profesional. A todo ello se añade su encomiable labor por la divulgación científica, que le hace más si cabe digno meritorio de sumarse a la lista a la lista de los ilustres galardonados en esta edición tan especial. El currículum de Juan Ignacio Pérez Iglesias resulta jalonado de numerosas tareas realmente relevantes en su particular compromiso con la socialización de la ciencia. Así, especialmente tras su etapa como rector, se ha implicado intensamente en la promoción y la difusión de la cultura científica en la sociedad vasca, desde la dirección de la Cátedra de Cultura Científica, como coordinador del programa Jaquín Miná para estudiantes de la ESO, con su asidua participación en los medios de comunicación o colaborando en diversas actividades de divulgación. Y es que las positivas implicaciones de la ciencia en nuestras vidas son indiscutibles. De ella depende básicamente nuestra salud, bienestar y desarrollo. El desarrollo científico moldea nuestro comportamiento, tanto a nivel personal como social. Sin que seamos muy conscientes, influye en nuestra forma de pensar, en nuestros valores, crea nuestras necesidades y define nuestro modo de vida. De la orientación del progreso científico dependerá el futuro de la humanidad. Y sin embargo, la socialización del conocimiento científico no se corresponde con su gran trascendencia. A pesar de la relevancia y trascendencia de la ciencia, sigue persistiendo mucha ignorancia. Se necesita conocimiento para tomar y o apoyar decisiones, para detectar dudosas aspiraciones. Nos es urgente como sociedad tener mayor criterio científico, ya que de ello va a depender el bienestar y el futuro de todos. Es así que la labor de la divulgación científica desarrollada por Juan Ignacio resulta una tarea no solo valiosa, sino incluso imprescindible. Y es ahí donde se ha sustanciado de manera muy significativa su compromiso con la sociedad. Con todo ello ha contribuido a romper barreras y viejos perjuicios existentes, quizá por esa castrante división entre letras y ciencia que tanto nos ha empeorado, nos ha empobrecido. Desde una visión inmensamente humanista, Pérez Iglesias trabaja con pasión para empoderar a la sociedad, convencido de que socializar el conocimiento científico es la mejor herramienta para lograr decisiones adecuadas. Y el mejor bagaje para poder debatir y no caer complacientes al dictado de propuestas que respondan a intereses de unos pocos y puedan perjudicar a la gran mayoría. Y a este respecto, permítame que le cite, profesor. Decía usted, precisamente al conocer la concesión de este galardón, que la democracia solo ha florecido en los países con ciencia y la ciencia solo ha florecido de verdad donde hay democracia afirmación que me trae de nuevo a la memoria al padre arizmendi arrieta quien en la misma línea de pensamiento aseguraba que para democratizar el poder es necesario socializar el saber en la época de la posverdad en la que el mundo científico no es ajeno contaminados por tantas fake news es más fundamental que nunca construir una ciudadanía responsable con mayor capacidad de conformar sabiamente su futuro y ello exige apostar decididamente por una ciudadanía con más conocimiento, también científico. El profesor Pérez Iglesias ha contribuido, sin duda, a que la presencia social de la ciencia en nuestro ámbito alcance un nivel cualitativo más elevado. Su mérito como promotor y divulgador de ciencia es incuestionable. Iñaco, Tienes mi más sincero agradecimiento por esta labor que realizas y que es y será cada día más necesaria. Para concluir, espero que este premio, además de representar un merecido reconocimiento para los dos, espera y e Iñaki, os suponga también un estímulo para seguir con vuestro compromiso y que lo hagáis siempre con la honestidad, profundidad y pasión que lo estáis haciendo. Sorionak. Bios biotxez, ezkerrik asko. Epaimaiak azpimarratu nahi izan du baita ere kultura zientifikoaren bere sustapen lana euskeraz eta ezagutza zientziaren zabalkundea euskal gizartean landu duela bereziki. Bere begira da kritikotik gizartea ahalduntzen du. Gizartearen ezagutza maila areagotuz eta ikuspegi kritikoa indartuz. Horrela, demokrazia osasungarri baten bidea bultzatuz. Azpimarratu nahi da ere bere lana gure unibertsitatean gizarteratzen eginiko alegina. Azkerik, komunikabideetan egindako lana ipatu behar da, edapen zientifikoa sustatzeko alegia. Por último, destaca su participación en los medios de comunicación en espacios de difusión científica, sus colaboraciones en medios digitales ahondando en su especialidad y siendo muy activo en la utilización de las nuevas tecnologías de forma magistral en la divulgación social científica. Hauxe, aktan jasotakoa, hauxe ementxe, eipai maikidek erabakia guartzearen arrazoiak eta besterik gabe esandakoa. Eta orain bai, Perez iklesia jauna, igo zaitez, Eusko ikaskuntza, laboral kutsa, humanitateak, kultura, arteak eta gizarte, zientzien saria jasotzerat. Premio Eusko Ikaskuntza de Humanidades, Cultura, Artes y Ciencias Sociales 2019. Lehendakari jauna, lehe biltzarreko lehendakari Andrea, diputado nagusia, gobernuko, Espainiako gobernuko delegatua, seguruak adizkideok, Eusko Ikaskuntzako presidente eta laboralkutzako presidentea. hon eta eskerrik asko gaur hemen e, nirekin egotea datik. Gaur eskerrak ematea da dagokidan zer egin nagusia noski. Zari honi esker, azken hori eta bost urteotan kultura eta kulturaren alde lan egiten duten pertsonak ikusarazi dituzte laboralkutzak eta eusko ikaskuntzak eskertzekoa da hori benetan eta jakina oso posinago aurten saria neuri egokitu zaidalako. Mila esker. Eskarrak eman behar dizki eta laber epaimaikidei, noski. Haiek deliberatu zuten eta saria merezi nuela. Nire utaitza aurkeztu zuten adizkideak izan ziren saria irabasteko merezimenduak egin ditu dala, pentsatu zuten lehenak. akana agirre, Euskal Herriko Unibertsitateko Genetika, Antropologia Fisikoa eta Animalien Fisiologia Sailaren izenean eta Pedro Miguel Etxenike Donosti International Physics Centerren presidente gisa. Nire eskerrik beroenak biei. Bizitzan era batera bestera laguntza eman didatenei sordiet lortu dudan guztia. Sordunago hortaz, lagun askorekin eta eskerrak eman eizkiet gaur, etxekoekin hasita. Etxekoengandik maitasunaz gain Baldintzarik gabeko laguntza jaso baitut beti. Gurasoena hasieran eta intzane inigo eta amaiarena gero, honeko naiz. Unibertsitatean beti aurkitu dut adizkidetasuna. Miren begurrutea ipatu behar dut. Hogeita mar urteotan zehar bere izan baita nire lankide zintzoena. Ezkarrik asko, miren bego. Peio Salaburu geraman ninduen, Niretzat berria zen mundu batera. Gauza askoren ikuspegia aldaraz izidan esperientziak eta asko irakatzi. eskarrika asko pelle. I siempre estaré en deuda con quienes me acompañaron en el rectorado. No citaré sus nombres, pero saben cuánto agradezko lo que hicieron a mi lado y lo que me enseñaron. Kultura zientifikoko katedra sortu zuten eta etenikabeko babesa. Eman dioten erakundeak ere aipatu nahi ditut. Euskal Herriko Universitate eta Euskalko foru aldundia sari naiz. Erakundetan baina pertsonak dira erabakiak hartze dituztenak. Hortaz, bi erakunde horien arduradunei nere eskerri beroenak emana izkiet. Jose Luis Bilbao eta Josun Eriztondo lehen, unerrementaria eta maitan eleiza gero, eta noski inaki birizelaia eta nekane baliberka. Sortu zenetik katedrak ezin ordein laguntza jaso du beste zenbait erakundetatik. Eusko jaularitzako eskuntza zaila, Bizkaiko Foro Aldundiko Ekonomia Zustapen Zaila, Bilboko Udala, Donosti International Physics Center, Iker Bask. Horien ardura dunein, ere eskerri zintzoena Kristina Uriarte, Adolfo Moraiz, Imanol Pradales, Juan Maria Burto, Pedro Etxenike, Ricardo Diez, Fernando Cosio, eta Iakina, Euskampus Fundazioko Igor Campillo. Katedrako kolaboratzaileek ere nire eskerona merezi dute, Ziortza de Zuraga, Marta Macho, Raúl Ibáñez, Ana Ana Arrieta, Eta usune Martinez, noski, izugarria da katedran usunek egiten duen lana. Eta zinez eskertzekoa, neuri, eskaini didan babesa eta laguntza. Eskerrik asko usune, honekoa naiz. sorion handikoa. Sarian eman zidatela formalki jakinarrasteko bidali zidaten gutunean, Txomin Garziak eta Eñaki Dorron Soro, kepaimaiaren ebazpena, Itzazitza ipatuz, sonako hau idatzi zidaten. Epaimaiak ja, azpimarratu nahi izan du kultura zientifikoaren bere sustapen lana. Euskaraz eta ezagutza eta zientziaren zabalkundea euskal gizartean berezik. Zientziaz mintzatzeko unea iritsi da, beraz, baina ez oilik zientziaz. Horrein dela laumende, zientzia iraultzak zabaldu zion bidea ilustrazioari. Isaac Newton eta John Locke ilustrazio goiztiar horren protagonista nagusiak izan ziren, bakoitza bere esparruan, Biek izan zuten eragina bestearen ideietan. Newtonek ordena jarri zuen unibertsuari buruz genuen irudian, lokek berriz, naturaren legeen Newtonenak noski aurkikuntzatik, abiatuta, jainko eskubiderik estauela ondorioztatu zuen. Horren ordez, eskubide naturalak daudela defenditu zuen, eta horien arabera gizake guztiak azke eta berdinak jaio garela aldarrikatu. en principio, a Balances, Sistema. La ciencia, como la entendemos hoy, y las ideas en que se sustenta la democracia nacen en el siglo XVII. Surgen en el espacio público en que se produce el contraste de ideas consustancial a esas dos esferas, ciencia y democracia. Ambas tienen carácter tentativo. Porque ambas están basadas en la conciencia de la imperfección humana. Sin posibilidad de crítica, ni ciencia ni democracia son posibles. Los países más, libros, más libres son los que más y mejor ciencia hacen. Los más desarrollados científicamente son los más prósperos. Y también los más democráticos, se ha dicho antes aquí. Progreso, conocimiento y libertad conforman una tríada virtuosa. Somos herederos de la ilustración. De los ilustrados proviene también el proyecto de emancipación de la humanidad basado en la razón. En eso consiste el ideal cosmopolita, un ideal con contradicciones que tiene su origen en aspectos básicos de la naturaleza humana y que están en la base de las amenazas que pueden comprometer su realización. Somos seres grupales, en el grupo compartimos una cultura y el grupo conforma nuestra comunidad moral básica. Porque las normas morales y sociales se heredan y transmiten en el marco de tradiciones que son las narraciones mediante las que damos sentido a nuestra relación con el mundo. Por ello, la pertenencia a la comunidad es parte de nuestra naturaleza íntima. Todos los seres humanos compartimos una estructura racional común. Sobre ella se articulan las diferencias personales y culturales, pero no hay una razón única que sea patrimonio de una persona, cultura o proyecto de convivencia. En demasiadas ocasiones, sin embargo, se ha utilizado el ideal cosmopolita para tratar de imponer esa supuesta única razón. Cuando se ha pretendido, sobre esa base, eliminar la pluralidad en el seno de una sociedad o asimilar comunidades diferentes, el ideario ilustrado se ha encontrado con la resistencia de quienes lo han visto, con razón, como parte de un proyecto uniformador. Por otra parte, nuestro carácter grupal tiene un lado oscuro, la xenofobia. El rechazo a los otros es casi consustancial a la querencia por los nuestros. En la historia humana los individuos ajenos a la comunidad propia han quedado casi siempre fuera de la esfera moral. Pero frente a las tendencias que propician la xenofobia, la ciencia ha reafirmado la igualdad esencial de todos los seres humanos. El germen de esta idea, según Karen Anderson, surgió en la era axial, cuando las grandes figuras espirituales de Oriente y los profetas bíblicos empiezan a promover la compasión por los desamparados. En el Nuevo Testamento esa igualdad se formula de modo explícito, pero hasta la Ilustración no se dota ese principio de significado político. A partir de entonces, a todos los seres humanos se les empieza a considerar, insisto, se les empieza, no se les considera del todo, sujetos de iguales derechos. El círculo moral se ha ampliado y las intuiciones han dejado paso, si bien de forma incompleta y con retrocesos ocasionales, a razonamientos morales en beneficio también de los otros, de los extraños. Es preciso, pues, estar en guardia frente a esas dos amenazas, la pretensión de uniformidad y la xenofobia, dos peligros vinculados, ya que ambos se justifican en una supuesta superioridad de lo propio. Los ideales ilustrados para ser realizables han de ser compatibles con la esencial igualdad de todos los seres humanos y con el pluralismo, tanto en el interior de los grupos humanos como entre las comunidades. Podemos condensar en dos datos el progreso de los últimos siglos. Todos los países tienen hoy mayor esperanza de vida que la que tenía en 1800 en el país con la esperanza más alta. Y nunca había habido menos regímenes autoritarios en la comunidad de naciones. Por pero eso no es suficiente. La región en que nace una persona condiciona demasiado la vida que tendrá. Las mujeres no tienen los mismos derechos y oportunidades que los hombres. Los recursos naturales pueden estar siendo víctima de una tragedia de los comunes de alcance planetario. Y también aquí, entre nosotros, la calidad y esperanza de vida depende más del código postal que de la información del ADN cifrada mediante el código genético. Para encontrar solución a estos problemas es esencial seguir ampliando el círculo moral. Hemos de sentirnos cada vez más concernidos por la suerte de nuestros semejantes. Ciencia y democracia han experimentado grandes avances, sí pero se encuentran en peligro. Los populismos emergentes en América y Europa, las potencias petroleras del Golfo Pérsico, el fundamentalismo islámico y la China comunista, por citar las más poderosas, son hoy sus principales amenazas. Hechos y razones retroceden frente a deseos y emociones, y queda mucho para ejercitar un cosmopolitismo respetuoso con las diferencias y que ayude a extender la democracia y el bienestar hasta los últimos rincones del planeta. Necesitamos más ciencia, más libertad y altas dosis de benevolencia, generosidad y compasión. Se me ha concedido este premio, son palabras del jurado, por mi trabajo de promoción de la cultura científica, también en Euskera, especialmente en la sociedad vasca. He dedicado mi vida a crear y transmitir conocimiento en el laboratorio, en el aula, en el despacho y también en la esfera pública, presencial y virtual. Lo he hecho en castellano, en Euskera y en inglés. Siempre he pensado que lo hacía al servicio de la sociedad vasca, pero sin limitar a esta el ámbito de actuación. La ciencia no tiene fronteras y su extensión tampoco debe tenerlas. La difusión social del conocimiento científico, se ha dicho también ya, promueve una sociedad culta con criterio bien fundado para tomar decisiones. El ejercicio de la ciudadanía es así más responsable y, por lo tanto, más libre. Pues bien, se me concede este premio por trabajar desde mi posición modesta. Para hacer realidad los ideales que he desgranado aquí, pocas cosas pueden proporcionarme mayor satisfacción, pocas cosas pueden suscitar una gratitud como la que siento. Estoy emocionado y profundamente agradecido. Es Carricaso. Eusko Andrea, y busco España <tras> en el herri ordezkari, herri agintariok, Eusko Ikaskuntza presidente, laboral kutsako presidente, zuen taldekide guztiok ere bai, unibertsitateetako ordezkariak, epaimaikideak, etorritako jau andreok, eta batez ere gaur, zarituak zareten aizpea eta Juan Ignacio, Nola nahi ere, jau andre guztiok, arratsaldeon Hiru hitzetan labur dit nire parte hartzea. Zabalaga, zabalaldia eta zabalkuntza. Lehen hitza zabalaga da. Eduardo Txilidaren etxea zabal zabalik hartzen gaituena. Etxe honek, leku honek ateak ireki ditu eta ateak ireki dizkigu. Gaur, azkeneko eta urte hauetan, sari hauen bidez eta hau aprobetsatu egiten dut orain arte izandako saritu guztiak ere agurtzeko sari hauen bidez egindako lana aitortzen dugu antolatzaile hoi, saridun guzti hori zientzia kultura artea zabaltzen lagundu duzuen hoi, zorionak eta gure eskerrona El primer reconocimiento es para quienes a lo largo de estos 25 años habéis organizado estos premios con visión y a quienes los habéis recibido con ilusión. Chilida leku nos acoge y simboliza el compromiso compartido con la ciencia, la cultura y el arte como eje de desarrollo personal y apuesta colectiva en favor de nuestro país. Bigarren itza, zabalaldia da. Etorgizuna eta belaunaldi gazteei ere begiratzea eta zabaltzea da partikatzen dugun sedea. Bide horretan aizpea de atxak, gaztea zaria jaso du. Bere sorkuntza eta herrikuntza Eta berrikuntza, a SPEA de Hacha ha creado una obra y nos ha propuesto una reflexión, como se ha dicho, sobre la innovación, la creatividad y la igualdad en un mundo abierto en permanente transformación. Tras 25 años, este premio simboliza también el compromiso de la juventud con la cultura, el conocimiento, la investigación, la creación y la divulgación en el nuevo escenario global. Hiruarren hitza zabalkuntza da. Joa Ignacio Perez Iglesias katedraduna, irakaslea, ikerlaria eta errektorioia omentzeko eta bere ekarpena eskertzeko hitza da. Ondo ikasi zuen Euskal Herriko Unibertsitatearen eman eta zabaltzazu leloaren esan eta bere lanera aplikatzen jardun da beti. Irakaskuntzarekin batera, ikerketa eta zabalkuntza ustartzea izan da bere sedea hori bultzatzeko hain bereak diren dikotomiak proposatzen dizkigu gaur ere bai, zientzia eta demokrazia entzun dugun bezala, ikerketa eta irakuzkan, irakaskuntza, sorkuntza eta ezagutzaren transmisioa, maestro de las dicotomías que nos proponen y provoca una reflexión, persona dedicada a la enseñanza y a la gestión de la universidad, comprometida con la divulgación científica y con el progreso de nuestro país, mentalidad crítica y pasión por la mejora, intelectual, científico y práctico, mente exigente y cercana, heredero y promotor de la ilustración, como él mismo ha mencionado en su intervención. Hoy compartimos tu alegría también, además de la de Aispea, tu alegría, Juan Ignacio, al recibir este premio. Es un reconocimiento a la labor realizada y también un acicate para seguir alimentando tu pasión e ilusión por la ciencia y la divulgación del conocimiento. siempre al servicio del crecimiento personal y la mejora de nuestra vida en sociedad, a favor de la democracia y el bienestar hasta los últimos rincones del planeta. Iñako, horrela usten baldin badidazu, Iñako Pérez Iglesias, jauna eta laguna, txilidalekun eta zabalganan, ezagutza sustatzeko eta zientzia zabaltzeko, egin duzun lana eta ekarpena aitortzen eta eskertzen dizugu. Zabalaga, zabalaldia eta zabalkuntza. Sorionak eta eskerrik asko.